Kaixo, bi gara gea eta Abereba liburua zuekin partekatu nahi dugu. Bukaeran bideo palindromo bat ere bai. Abereba, palindromo ilustratuen piztegia. Bigararen eskutik. Palindromo. Kapikua. Eskuinetik ezkerrera eta ezkerretik eskuinera berdin irakurtzen den hitza, esaldia edo testua. Abere ba. Abere. Ezi eta etxekotu dugun hitz eta piztia. Alfabetoko letren oinarria. Hortik bere izena, abeze. Aker oreka. Aker. Adarreko akerra barreka, okerra da. Eper, repe. Eper. Eper, eper. Eper, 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 eper. Oilarra lio, oilar, ego arrotuen alter egoa. Okapi pipako, okapi, jibra edo zerafa, jirafa eta zebraren arteko kimera. Okapi o kap ikua. Piztegi. Piztiak elkartzen edo gordetzen diren tokia. Bestiariuma, Oihaneko liburua, Abereen etxaldea. Edo gure burua. Abereba. Palindromo ilustratuen piztegia. Dia bere arte letra esana eta berekoi, bera bidaan ari jirafa uluka ulu. Zizare idatziz arrotz hilara. Horra marraka testu gutx eta bete. Bele zozo gerra bake sisteman aiba. Arotxu gai oro libre. Eta haulema, gora poesia ergela! Aleia ostrukak, alaka, ia, bina, duda bakar ezta? Astotxa idiliko esan ez ere bai da. Aia berez ezen aso hilidi astotxa. Atzera kaladut nahin. Ai, ala, kagurtso aiela. Alegrei zeogaro, ameluare, erbiloroi agustora. Abia, ametsi seka barre gozo zelem. Ete bat eskutxe, akarra marro. Arali, zorra, ziz, adiera, ziz. Lua gul.
lu afari jiran nari bare lo ere batean aserte letra ere bai da oro